Rankingeko lehenengo postuan. Umeak lokartzeko asmakizunik onena. Alferrik, ez da lokartzen. Ez dakiz zer duen azken aldian, baina ez da sosegatzen, ez da... Lasai, Maitia. Arazoa konpontzeko zerbait erositut. Urkullu Lolo. Zehazkan jartzeko txintxirrin bat. Zure umea naturaltasun osoz erlajatuko da. Lehendakariaren diskurtso aspergarriak entzunda. Esaten du errolak aldatu egin behar direla, ez? Eta gizon emakumezkoaren arteako errolak berdindu egin behar direla. Eta oraindik ere asko daukagu egiteko. Ikusiko duzu, sistu batean hartuko dulo. Egitasmo bat aurkeztu egin dugu, eta erakunde guztietatik defendatzeko konpromisoa hartu egin dugu. Blokeak, fronteak eta itun itxiak iraganekoak dira, eta atzean utzi behar ditugula esan egin dugu. Urkullu Lolo, zure umea lokartzeko modurik naturalena. Harrigarria da. Kontu handiz erabili, ez dakartza belarrietarako tapoiak. Inoren kontra ez hitzartzeko eta bloke politika ekiditeko konpromisoa hartu egin genuen eta hartu egin dugu. Eta egingo dugu, egin